Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Egin dezagun otoiz. Jaiko aitar guztiduna, zure semea hil eta piztu dela aitortzen du gure fedeak. Egizu misterioen bidez, loren zure samitzaria, eriotzean zure semearekin bat egin hau, piztueran ere, berarekin bat izan daria. Zurekin eta Espiritu Santuarekin, jaiko eta errege bizi baita, gizardi eta gizaldietan. Amen. Baruk profetaren liburutik. Jerusalem, erantzi, dolu eta atsekabetako soinekoa. Jantzi betiko, jainkoaren aintzaren ederra. Bildu zure gorputza, jainkoak ematen dizun zuzentasunaren soin gainekoz. Eta ezari buruan, beti ereko aintzazko koroia. Agertu baitie jangoikoak zure bizira, zerupean bizi diren guztiei. Jainkoak izen hau emango dizun, behin betirako. Pakea zuzentasunean, ostea jainko zaletasunean. Jeiki zaitez Jerusalem, igo gainetara, begira sortaldera eta ikus zure semeak. Sortaldetik sortalderaino, santuaren hitzak bilduak, eta posturik, jangoikoa haietaz gogoratu delago. Oinez atera ziren, etxaiak eraman da, baina jainkoak aintzatan ekartzen dizkizu. Errege gurdia bezala. Jainkoak erabaki du, mendigoi guztiak eta muinoak makurtzea. Zulo umeak betetzea, lurra berdintzeraino. Israel lasa etor dadin, jangoikoaren aintzat zuzendurik. Basoei eta usailuneko zuaitzei Israeli itzala emateko agindu die. Pozetan eramango baitu jangoikoak Israel bere aintzaren argiz, bere zintzotasunez eta errukiz. Jaunak esana. Zatoz jauna, zatoz lurrera, pozik eskaintzen diot jangoikoari. Zuek laguntzaile izan baizaituzte, evangelioko eginkizunean, lehenengo egunetik orain arte. Badut uste, egin bideo hau zuengan hasi duenak bukatuko duela Jesukristoren egunerarte. Testigu dut jainkoa, zeinen kristau maitasun handiz maite zituztelan, eta hau da nire otoitza, gero eta handiago egin dadila zuen maitasun elkartea, ezagutze sakon eta erabateko zentzunean, onena aukera dezazuen. Horrela, garbi eta esankizunik gabe iritsiko zerate, Kristoren egunera zintzotasun emaitzez beterik. Kristo Jesusen bitartez, jainkoaren eitza eta gorespenirako. Jaunak esana. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Lukasen burutik. Tiberio errege nagusi zelarik
haren erregetzaren 15. urtean, Pontzio Pilato Judeako agintari zela, eta Herodes Galilean errege ordeko zegoenari, eta haren anaia Filipo Iturean eta Trakoni lurraldean errege ordeko, eta Lisania Abilenen errege ordeko, eta Anas eta Kaifas apaiz nagusi zirelarik, Jakoikoaren hitza etorri zitzaion basamortuan Zakariasen seme Joani, eta Jordan inguru guztian bihotz berritzeko bataioa hotsegiten hasi zen. Pekatuen barkamenerako Isaias profetaren liburuan idatzirik dagoen bezala. Mintzo bat oihuka ari da basamortuan, urra ezazue bidea jaunarentzat, zuzendu haren bideskak. Gora daitezela haranak, beheratu mendi eta muinoak, berdin daitezela malkarrak, zelaitu lur maldak, eta ikusiko dute guztiek Jakoikoaren salbamena. Jaunak esana. Liturgikoki abendualdi giroan murgilduta daude, eta abendualdiak gogora datorkigu Jesusen etorrera. Alde batetik, etorrera historikoa, orain dela 2000 urte gertatu zena, eta etorkizuneko etorrera. Jesusen bigarren etorrera, etorkizunean gertatuko dena. Baina, azken finean, gure fedean ezinbestekoa dugu Jesusekin bat egiteko borondate hori. Eta hori generalean ospatzen ari gara honetan, bakoitzak ere bere ibilbide pertsonala dauka. Eta gaurkoan, Loren desferitzera elkartu gara abendualdiko giro honetan. Pentsatuz, berari eguberria eta Paskoa lehenago aiatu zaizkiola guri baino. Hau da, gure esperantza da, gure jaunarekin bat eginik egongo dela orain Loren. Heriotza beti gogorra da, beti tristea, separazioa delako. Baina Jesusek nahi du guretzako, sinistunontzako, naiz eta gogorra izan, naiz eta mingarria izan, naiz eta tristea izan, ezagila izan, itxaropenik gabekoa. Alde batetik, jakina pertsonaren bizi osoari erreparatzen diogu, despeditzen ari geranean eskerronez, berari gure eskerrona agertuz. Eta bestetik ere aurrera bezala, gora bezala begiratzen dugu Jakoikoarengan, bere errukiarengan, bere ontasunarengan, bere maitasunarengan itxaropena izanez. Hoxe da gaurkoan, guk eukira dugu sentimendua Loreni eskerrak emanez, bere bizitzan egin izan dituen lan guztiengatik. Hementxe, azkaraten laguntzenen sortua, eta makinan lan, basarren ginean, familia zaintzen eta gauz asko, gero heldu haingo gizon bat egin ezkondu, eta Gipuzko aldera alde egin zuen. Han bizitu da, familia ederra osatuz, gaur zuen presentziak, zuen maitasunak, zuen orazioak ikaragarri balio du, bai Jakoikoaren aurrean eta baita gure aurrean ere. Fama hautia zeukan Lorenek gaztetan, oso neska ederra zela, ez zenbaitek esaten duen, bai baiko neskarik ederrena zen Loren askar bat ipatzen du eroa. Eta edertasun hori baita ere pentsatu behar dugu Jakoikoaren maitasunaren eta Jakoikoaren perfekzioaren adierazpide bat dela. Gaurko honetan, berari eskerrak emanez, bere alde erregutuz, eta batez ere Jakoikoarengan itxaropen sakon bat edukiz. Jesusek erakutsi digu Jakoikoaren ezaugarririk nagusiena errukia dela, maite gaituela, gure zoriontasuna nahi duela. Hoxe eskatzen diogu Lorenentzako, goiko zeru hartan har dezala, munduotako lan guztietatik atsedena izan dezala, zoriontsu izan dadia hangoian bere senideekin, bere familiko guztiekin, bere lagun guztiekin, eta handik gure alde egin dezala. Sinisten dut, sinisten
Sinisten dut, haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Virginiagatik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jagoiko ital guztigunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santuan, Eliza Santu Katolikoa, Santu elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan sinisteko zailtasuna dituzten guztien alde. Jesusen etorrerak bihotzean maitasun hori sorrarazi dezaien eska dezakiogun jaunari. Eta gure hildakoen alde, gaurko meza santuan bereziki gogoan hartuko dugu Loren Zubillaga. Baita ere, berarekin batera, Lakuntzeneko hildako guztiak eta Martigeneko hildako guztiak ere. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten, eska dezakiogun jaunari. Entzun aita honan bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Loren, zure zerbitzariaren salbamenerako eskaintzen dizugu opari hau, eta auspez eskatzen zure semea salbatzaile itortu duenak epaile errukitsu harki bezala, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokila bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri, gizon egin den hitzaren misterioan, zure hitzaren aldi berria sortu da gure bihotzetan, eta orain jainko agerian ezagutzen degularik, berak eramaten gaitu ageri ez direnak maitatzera. Horregatik, aingeru eta goiengeruekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarri hau beti eta beti abesten diogu. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederena, santua, santu, santua zera, jangoiko gure jaunonena. Zeru eta lurrak gorez
santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitarro hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio jotatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zurentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere hori garri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure sendeak, bereziki Loren, Lakuntzeneko hildakoak, Martigeneko hildakoak, eta hildako guztiak aritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrorekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan, zure aritskiren izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerena, santu izan beri zure izena, etor beri zure errenua, egin beri zure naia zeruan bezala lurrean ere, emai guztu gaur egun ontako horia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen egun ezkero, eta ez guten taldia eman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emai guztupakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esan da apostoluei pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu pakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe emaiozu pakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, Una hemen jangoikoaren bildotxa munduko pekatua kentzen duena zorion zuak jaunaren maila deituak. Jauna, izbizio, sartzeko,
digo la verdad con alguna lágrima. Recuerdos desde el primer beso, cada caricia, cada abrazo, cada te quiero, los momentos felices que pasamos y los no tan felices, que formarán parte de nuestras vidas para siempre. Tu recuerdo quita el aire por un momento, luego toca seguir respirando y seguir adelante, aunque ya es distinto. Como tú decías, la vida sigue, pero sigo un poco más triste desde que te fuiste. Ahora recordamos con amor las veces que nos decías, siempre con cariño, las cosas por nuestro bien. Hemos aprendido de ti y de tu cariño incondicional. Todas las cosas buenas y alegres que nos sigan sucediendo, en parte, serán por todo lo que nos enseñaste. Nosotros nunca te olvidaremos. Seguiremos cumpliendo sueños y tú estarás en algún sitio asistiendo, estoy seguro. Una parte de ti siempre vivirá con nosotros. Tu recuerdo sigue dentro de nosotros y estará siempre presente en nuestros corazones. Todo lo que nos rodea tiene tu esencia. Aunque te has ido, sigues con nosotros, amor. No es fácil olvidar un ángel caído del cielo. Tengo la certeza de que algún día voy a volver a verte y como siempre estarás esperándonos con esa alegría y esa ilusión que transmite tu mirada. Esto no es un adiós, es un hasta luego. Ahora te toca a ti descansar en paz. Te queremos. Eta bukatu horretik erreskonsola ezatuko dugu. Beti betiko zoriona gure hileri eman jauna betiko argi gure aita zeruetan zerana, santu izan bezala, etor bere izena zerua, zerua bezala gure ere, emaitzko errutako ogia. Eta ez guten talde eman, baina atera gertzazu bentzetik. Ireki ezaiozu jauna, Loren gure arrebari, argi eta pakelen zure etxea, beron alde ospatu bainegu Pasko sakramentua Jesukristo gure jaunaren bitartez. Eta eskerrik asko, familiaren izenean, parrokiaren izenean, honea etorri zeraten guztioi, familiaren hauetan laguntzera, Loreni azken agurra egitera eta jangoikoari haren harimaren alde erredutzera. Jauna zuekin, bere ikaza itzatela jainko guztialduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren pakean. Egiz